Hurrengo saioan aniztasuna eta euskera izango ditugu hizpide. Eta hizlaria Adolfo Arejita, euskaltzaina, eta hein hortan euskal filologian doktorea eta hizkuntzalaria, eta euskaltzaina den heinean hainbat batzordetan lanean, adibidez ikerketa batzordeko arduradun, hainbat proiektutan zuzendari ibili zaiguna, esate baterako euskararen herri hizkeren atlasa, aniztasunari lotuta, kazetaritzan ere aritua da, hainbat argitalpen, hainbat erakunderekin elkarlanean aritutakoa. Bere saioan euskera eta aniztasuna landuko ditu, euskalkiak eta euskera batua. Bi hitz horiekin jala hurbiltzen da bere saioaren mamia. 45 minutuko saioa izango da, eta ondoren galderak izango ditugu, leheno bezala, hemen aretoko galderak eta txat bidez iritsiko zaizkigun galderak, iruzkinak, eta abar eta artekatuko ditugun. Bai, zurea da hitza, mila esker. Bueno, ohore handia da, pandemiatik irteteko momentuan, holan aurrez aurreko saio bat egiteko, era izatea, ez da? Ez dut uste oraindik unibertsitateek eta holako aukera askorik dutenik, osea, Etxepare institutuak jakindu aurrea hartzen horretan ere, ez da? Bueno, posgarria da. Bueno, lehenengo eta behin esan nahi dut, hau, kurso honi, bikaintasuna eta aniztasuna izenakin horren inguruan udako jardunaldi batzuk egiteko asmoa zuela kiskitzak adierazi zidanean, Kiskitza Andreak, neure artean, haunek hitze potoloak dira, hitz borobilak, baina hitz aldi berean oso orokorrak dira. Gaur egun, unibertsitate munduan eta irakaskuntza mundu guztian dabiltzanak, erderaz, excelentzia hitza mila aldiz entzungo zen duen, excelentzia, bueno, bikaintasuna horren antzeko zerbait izan. Eta aniztasuna, dibertsitatea edo holako zerbait, Claro, orduan, galgatu egin ninduenak kontu horrek eta nondik oratuko, nondik helduko gaiari, eta, bueno, bintzat, txarrera modura esan idudana da, neure esperientziatik abiatzea dudala, ziurrena, ez da. Ibilbide luzeko irakaslea naiz, eta gitxi asko, egia da, gaztetxotan, kazetari gisa ere ibili nintzela. Horregatik nik ahoskotasunari berebiziko garrantzia ematen diot, ez da. Hitzezko komunikazioari, idatzizkoa ere, batez ere euskaltzaindiaren ordezkari bezala etorrita, askok esan dezake, idatzia izan da eredua, idatzia finkatzea eta idatziaren transmisioa, ez da. Baina ahoskotasuna ere hor egon da, ez da. Bai euskaltzaindi barruan, baina batez ere gizartean, euskal gizartean. Barreina jaunak aipatu ditu Hego Amerikako kontuak, baina gure kasuan ere, azken baten, hizkuntza euskara bizi izan bada, iraun izan badu bizirik neurri baten da, hiztunak horretan, tinko ekin eutsi diotelako, ez da. Bueno, orduan, bikaintasuna zer da niretzat? Bikaintasuna azken baten da, nire bizitzako apur bat kultura irakasle izan den Ander Manterolak, behin baino sarriagotan esaten zuena, holan esaten zuen, ez da? Gauzak ondo edo txarto egitea, bardin kostetan dok. Baina alegina, bardina da, ez da? Osa, gauzak alegin berarekin, esan nahi zuen, gauzak ondo edo gaizki egin daitezkeela, ez da? Baina ondo egitearen lehia, borondate, plus hori ipintzea garrantzia handia zeukala, ez da? Bueno. Beraz, nik hori aplikatu nuen, azken baten, ondo egitean, edo ondo irakastean, edo gaiak aurrez antolatzean,
eta ordenan aurkestean eta egitura egokiaz garantzean, horretan sartu nuen, ezta, saiatu nintzen. Eta horretan ere, karo, ni naiz belaunaldi batekoa, euskera ofizial etzen garaikoa. Baina gu izan ginen, hain zuzen ere, seminario mintegietan ibilia garelako, euskara kultura edo euskara idatzira, gizarteak ezeukan aldian, edo gizarteak aukerarik ezeukan aldian, aukera izan genduenok, ezta. Eta hori, abantaila hori, izan genduan neurri baten, zergatik, euskararen irakaskuntzara aplikatu zitzaion neurri baten latin irakaskuntzan zegoen puntuetariko bat, hau da, deklinabidea eta aditz sistema guztiez aparte, zan florilegioa deitzen zena. Florilegioa da gero euskarara etorrita lorategiak. Hau da, hizkuntza horretan izan diren testu autuak, testu bikainak, testu egokiak. Da, holakoak erabili izan genituen, nik euskara ikasi izan dut, neurri baten, holako lorategien bitartez, askoz gehiago, gramatika agor edo neutro baten bitartez baino. Behar bada, neu gramatikoa izanik neure buruari harrika egiten ari naiz, baina hori horrela izan da. Eta ikasi nuen lehenengo, Karmelo Etxenagusia, gero obispo izango zena, izan zen, lehenengo holako ikasleentzat beren beregi antolatuta ondu zuena bizkaierazko testuen lorategi bat. Handik urtebira ondu zuen gipuzkerazko idazleen lorategi bat. Eta geroago iparraldeko testuen olako lorategi bat. Iparraldeko egin zuen erako nia ez negoen berarekin, baina bizkaierazko testuen bitartez ezagutu nituen Bizkaiko zenbait autoreren testurik bikainenak, politenak, erakargarrienak, eta gipuzkeraren bitartez ezagutu nituen zein zen Larramendi, zein zen Agirre Asteazuko, zein zen Ubiloz, eta gero askoz bere geroagoko idazle on asko, izenak aipatzen ez naiz hasiko, baina beti ere grazia edo arintasuna edo erakargarritasuna ziren zera. Eta iparraldekoa ezagutu badakit gero berak nola irakasten zuen. Eta zen kantuaren, doinuaren bitartez, hitzen neurtuaren bitartez. Zuek ere zenbat ingles ikasi duzuenean edo ingles ikasten ari dan jentea zenbat saiatu den edo Bob Dylan edo inglesezko doinuak eta letrak zertuz. Kanpoko hizkuntza batzuetarako, hori oso gozagarria izan da. Alemanarentzat ere, berdin, niretzat behintzat. Beste hizkuntza batzuetan, igual, kantua ez da horren sendoa, baina hizkuntza batzuetan bai. Bueno, hori dago batetik, ez da. Eta bestetik dago aniztasuna deitzen dan horretan zer ulertzen dut. Aniztasuna da diversitatea. Azken baten, hizkuntzaren atzean dago, eta lehen Barreinak ere aipatu du, kultura, jakintza. Jakintza batetik dago, herri jakintza, Euskaldunon kasuan oso importantea izan dana, oso importantea dana, eta bestetik daukagu literatura kultoa, gure kasuan, oraintzuan baina lehenagoan, urria izan dena, ez da? Ze, azken baten, gure prosa edo literatura landua ze izan da, edo izan da poesia, olerkia, eta hor eman dugu nola maila bat, eta gero, islauzko literaturarik gehiena izan da erlijiosoa. Da, karo, helburu praktiko bati zuzendua nola jende euskalduna, doktrina bidez, kristautasunean zaintzea, bestea edo dena delakoa. Azken baten, katekesi kontu bat izan da. Hori egiten dira, baina beste gai batzuk, gutxi landu izan dira. Da, orduan,
kulturaren mami hori nola gauzatzen alegindu gara edo alegitzen izan gara. Ba, herri tradizioari etekin gehiago atereaz, ez da? Ez da, alperrik aipatzekoa, ba, Azkue batek, Resurrección Mariak, ba, bere hiztegia ondu zuen batetik, bere morfologia baska ondu zuen bestetik, da Euskaltzaindiaren sorrera inguruko edo aurretiko aldiez ari naiz, 20. mendearen hasierez, baina gero berandu baten baita ere, hiztegiko irako materialak biltzen zebilela bide batez iasoriko korpus aberatza. Azken baten, Euskal Herriaren jakintza bat izenburuaz zertu zuena. Eta hor bildu zituen denetarikoak, ezta? Herri ipuinak, pasadizuak, errefrauak eta material asko. Gaur egun zorionez material guzti hori basarean dago, konsultagarri eta erabilgarri dago. Bueno, da, orduan, nik neuk aniztasunaren kontu hori, nolabait, Deustuko Unibertsitatean gramatika irakasle izan naizen denporan, pixkat gramatika edo herri literaturan edo literatura kultuaren pasarte edo edukirik atseginenez hornitzen edo osatzen saiatu naiz. Batzuetan, esaten duzu, mugatzailerik eza, perpaus mugagabeak nola esplikatzen dituzu? Esplikatzen duzu, errefrauen bitartez, egaitik, ze elipsiak elipsiaz asko baliatzen gara, eta orduen bilatzen dituzu, eta, en fin, hori ez da. Gero, bestetik egonda, gure garaian, autodidakta izatea izan da beste gure espezialitateetariko bat, ez da. Eta, literatura aldetik, niretzat, gaztetan, uda tartean, irakurri nituen Santi Onaindiak eginiko 1000 euskal olerki eder. Frantsesez eta beste Europako hizkuntza batzuetan hori las 1001 poesias, 1000 poesiarik ederrenak eta beste hizkuntza batzuetan ere egondan sistema bat. Santi Onaindiak egin zuen 1000 euskal olerki eder. Da, horren bitartez, niretzako izan zen iparraldeko tradizioaren alderdirik politena deskubritzea, ez da. Eta gramatika alderdia neurri baten, zelan egin izan dugu, neurri handi baten, autodidakta modura, zergatik, gero gramatika asko egin izan dira, ez da, baina gu ikasten ari ginen denporan, ze gramatika zegoen horrela ikasteko. Iparraldeko euskara, tradizioa ikasteko, Pierre Lafitte, Grammaire Basque, hori. Baina, frantsesa ere ikasi genuen gaztetxutan, begira, inglesaren aurretik frantsesa ere ikasi genuen apurren bat. Eta abantail hori uki genuen. Hemen Donostialdean, frantsesak garrantzi gehiago zuen Bilbon bainoan, orduan ere, ez dakinik, gerrati gehiago, gutxiago. Baina, gure kasuan, uki genuen aukera hori. Baina, gero, baziren gerra aurreko lan batzuk gero berrargitaratu zirena, kasurako, Azkueren hiztegia, tomo bitan baino argitaratu zuena, eta gero, baita be morfologia baska, liburua. Morfologia baska, nik ezagutu nuen edizioa esan 3 liburu txiki, La Gran Enciclopedia Baskak argitaratuak, eta ni deustun, 80. urtean irakasten hasi nintzenean, morfologia irakasteko Azkueren material horretara jotzen duen. Orduen pentsatu, sarean ez zegoela ezer, sarerik ere ez zegoen. Pixka bat, baina biblioteka on bat zen giltza. Biblioteka. Zuk bibliotekan bazen dituen materialak, behar zenituenak, gramatika kontuak direla, testuak direla, edo dena delako euskara edukiak, horren laguntzaz egin ziteken, edo multikopiaz, edo dena den erara, ez da? Bueno, lehenengo puntuan, euskara bateratze prozesuaren bidera sartuko naiz, hau pixkat aurre gisa. Bueno, konparagarri gisa, euskararen batasun prozesua berez goiztiarra da moduren baten, latinetik ez datozen hizkuntzekin konparatuta, ez da? Eta alde horretatik bada kidetasun bat aleman hizkuntzarekin ere
antzekotasuna duena. Claro, latinaren kumeak izan diren, italiera, frantzesa, katalana eta gaztelania, portugesa eta bar, horiek abantailaz egin zuten batasun bidea. Azken baten, idatzirako pausua errazago zuten, beste etorki bateko hizkuntzak baino, ez da? Da orduan alde horretatik beranduago ibili ziren, alemana, nederlandera, eta germanikoak oroar. Inglesa pixka bat aurreratu zen, ez da? Frantsesa, euren gobernu antolatu zuenean, frantsesa berez administrazio hizkuntza zena, kendu zutenean eta hizkuntza bulgarra, orduan, azken baten germanikoa, hori hautatu zutenean, ez da? Eta orduan inglesak horretan bizkorrago ibili zen, alemana eta beste hizkuntza batzuek baina. Baina, eta batasunaren giltzetariko bat zein izan zen? Bibliaren itzulpena. Bibliaren itzulpena, alemanarena, Martin Luther dalako protestanteak egin zuen, ze katolikoak ez ziren latinetik astantzearen edo urruntzearen aldekoak, ez da? Bulgata zen, azken baten, hizkuntza referentzia eta Biblia galbaetuaren transmisio bidea, ez da? Eta protestanteek alde horretatik jo zuten iturri hebrear eta grekoetara, eta horretatik egin zuten zera, ez da? Neues Testament dalakoa Martin Lutherrek, azken baten aleman hizkuntzaren kultoaren zimendua edo oinarria izango zana, bintzat lehen aldi baten, ez da? Eta euskararen kasuan ere protestante bat izan zen. Protestante bat, Joanes Leizarraga, bere ekipotxo batekin, saiatu zen, testamentu berria egiten. Eta ez uste diferentzia hundirik dagoenik batetik bestera denporaz. 1555 lehenengoa, eta 1571 bigarrena, ez da? Nederlanderaren itzulpena, protestantea, geroagokoa da. Hurrengo mendekoa. Bueno, claro, ze gertatu zen, gero alemanak eukizuen, bigarren takada bat, erromantizismo garaian Green anaien bitartez, Brüder Grimm dalako anaiek, danok ezagutzen dituzuen, Kinder und Hausmärchen, herri eta etxe ipuinak, ume eta etxe ipuinak, bilduma errekin, filologoak ziren, eta hizkuntzaren formazioa handi bazuten, eta irakaskuntzari begira, eta hizkuntza alemana gizarteratzeari begira, 19. mendean egin zuten beste alegin hori. Eta hori bihurtu da, bigarren eredu nagusi. Euskararen kasuan, ze gertatu da, euskararen historia, batasunaren oinarri izan zitekeen Leizarraga, naiz eta bere lapurtera klasikoa, kultista izan, baina kultista zen testu sakratu bat itzultzen ari zelako. Azken baten, Bible de Genève, Ginebrako, Calvinoren Bibliaren berzio hori erabili zuen pixka bat eredu gisa, ez da? Bueno, baina, azken baten, hizkuntzak izan behar zuen mezuaren beraren ainako goi mailakoa. Horreitik da, kultista. Baina, Frantzian protestantismoak ez zuen euki babesik, behin momentu batera eskero. Historia apur bat ezagutzen baduzue, hor protestante guztiak iesi joan ziren, batzuk Alemaniara, beste batzuk Hego Afrikara, eta jainkoak dakien lekuetara. Baina Frantziako erreinutik irten egin behar izan zuten. Eta orduan, Leizarragaren itzulpen hori ere geratu zen, da publikatu zen, eta edizio edarrean, diru asko kostata bere horretan, Joana de Albret, erreginaren babespean, administrazio baten babespean. Baina, hori galtzeaz eten bat sortu zen. Eta erreleboa nok hartu zuen? Erreleboa hartu zuen, eta hori izan zen, batasunaren bigarren alegina nire ustez,
katolikoek. Eta katolikoen hizkuntza buru dudarik ez da Pedro Aixular dela, ez da, Pedro Aixular. Pedro Aixular, dakizuen ez da, Nafarra, ez da Lapurtarra, da Nafarroako partekoa, ez da? Zugarramurdi edo borkoa, ez da? Ondokoa. Baina erretore izan zen Saran. Baina Pedro Aixularrek bere gero obra nagusia egin aurretik izan ziren Lapurteraz beste doktrina batzuk gaur oso asko goraipatzen direnak, ez da? Beste, Frantziatik etorri ziren elizgizonek euskaraz argitaratuak, ez da? Zuk irakurtzen dituzu orduko doktrina eta liburu batzuk gero aurretikoak eta esaten duzu arraioa, nola izan daiteke Frantziako beste alderditik, goialdeetatik, euskara zer den ere ez dakien paraje batzutatik etorri elizgizon bat eta handik denbora gutxira euskarazko obra bat argitaratu izatea, doktrinak eta horrelakoak, ez da? Nire hipotesia beti izan da, guzti horren atzean dagoen iskribaua, euskarazko bertzioen atzean dagoen iskribaua, segeinak itzulpena ziren, Pedro Aixular dela, ez da? Beraz, Lapurtera klasiko modernoa da 17. mendea. Hori izan da bigarren ahalegina. Eta gaur egungo batasuna egin behar izan denean ere, biek izan dituzte euren miresleak. Leizarragaren mireslea izan dan, ez da ezagun egiten bazaizue Federico Krubik. Federico Krubik izan zen Lapurtera Leizarragaren segaitik bakrekoarekin ikidetzen zuelako eta azken baten kultua, hizkuntza kultuaren apostu egiten zuelako. Eta gero, aldiz, Aixularren gero obran ispilutzen den ereduaren aldezle sutsua zein izan da, behintzat Luis Villasante, Euskaltzaindiaren burua izan dena. Egiazki, lehenengo edizioak, hor zehar bibliotekatan ere izan dira, baina azken baten grafia gaurkoturik gaztelaniazko itzulpena ondoan duela eta norke gizarteratu ditu Aita Villasantek. Osea, miresleak, zergatik, asmoa zer zen, erlijioa 17. mendean nola irakasten zen transmititzea? Ez zen helburu erlijiosoa, baizik eta hor ondudan prosa erlijioso horren eredu linguistikoa ispilutzat hartzea gaur egungo batasunerako. Hori izan zen. Dana dela, Villasanteren eredu horrek izan ditu zerak, izan ditu aldekoak, batzuk oso gazteak eta baina azkenean hori ere zerautan eta derautazu eta olako aditzak eta ez dira aurrera joan. Bazeukan gauza on bat Aixularren 17. mendeko ereduak. Ja, hizkuntza bulgarra, hizkera arrunta hartzen zuela ointzat. Eta horrek ze esan nahi zuen, Leizarragak parabola baten idazten badu, Jesusek erran zezan, dijo, esateko, Aixularren erabileran erran zuen bihurtzen da. Erran zezan hori, ahoristo famatu hori ez dago. Horrek zezan nahi du, egin zuen bere eremuan eta bere ingurua zen Lapurdiko kosta, askoz ere dinamikoagoa ekonomia aldetik, batez ere arrantza eta arrantzaren inguruko balea eta bakailau eta horren industriari eskerrak askoz ere dinamikoa, populatuagoa eta hizkuntza bera ere gaurkot modernoagoa. Orduan, egon zan, bigarren ahalegin hori, egon zan, euskara modernoago bati atxikia. Baina 17. mendean gaude.
Gero, iparraldeko euskarak, gero, bideo batez esateko egin du, hor, eukidu jarraipen bat, eukidu evoluzio bat. Baina, egin du baita ere eten bat. Ze, 20. mendean ezagutu dugun iparraldeko euskara literarioa ez da Aixularren bide klasiko edo bigarren bide klasiko horria txikia. Baizik eta da, euskarak antzekotasun gehien duen iparraldeko lurralde bietan, Lapurdi eta Behe Nafarroan, egiten biziz, mintzairaz egiten den euskararen, azken baten bersio literario bat bilatzea. Lafitek esaten zuen, nabago la Bourdain literaire. Bueno, hori zen. Eta horrek iraundu gaur egunera arte, batez ere hor egon dira, aldizkari gehiago ere bai, baina funtseskoak izan dira Eskualduna, 19. mendearen azken 20. Martxan ipini izana, eta gero azken Europako gerratearen ondoren, hori ia suntzitzen edo eteten denean, herria hartu zuen txanda, herria aztekariak. Aita Lafitek bultzatu zuen horrek. Baina, iparraldea pixka bat jarraitu zuen ja, bere bide esan dezagun herrizkeraren. Eta hegoaldean zer gertatu da? Bat bi puntu horretan aipatzen da, nolabait, zera, Gipuzkeraren indartzea, ez da? Gipuzkeraren indartzea. Bueno, hor, esan dezagun, Lapurterak behititze bat ezagutzen du, 18. mendean, eta aldiz, goraldi bat ezagutzen du 18. mendean, batez ere Gipuzkoan euskarak, ez da? Eta hor da Larramendiren belaunaldia. Larramendiren belaunaldi horretan, dago noren lana, indar bi daude, batetik daude Iesu lagunak, Iesusen lagundikoak, eta bestetik badaude, pixka bat, eliz girotik aparteago dabiltzanak, Azkoitiako salduntxoak, eta Bergarako seminarioa, eta hau da, esan dezagun batetik, Larramendi, Kardaberaz eta Mendiburu, Sebastian Mendiburu, eta euren hildoko beste batzuk, eta bestetik dago Peñafloridako kontea, Xabier Maria Munibe, eta zertzen dagoenak. Gertatzen dana, hor, azken baten alderdi, Elizaz aparteko alderdi horren eragina ahula da, ez da? Xabier Maria Munibek egin zituen bere Gabon sariak, eta egin zuen El Borratxo Burlado, eta holako, El Borratxo Burlado gaztelaniaz egin zuen, baina sartu zituen euskeraz kopla kantuak eta pixka bat nolabait bien arteko oreka egiteko, ez da? Eta Gabon sariak ondo zituen, eta poliki onduak, ez da? Baina indar sendoa nok erakutsi zuen, Aita Larramendik. Aita Larramendik lehenengo, atera zuen El Imposible Vencido, 1726 buelta horretan, hori, zen nolabait esatea, gaztelauei esatea, gu ere bagara, gure hizkuntza beste hizkuntza bata, eta gu ere gai gara, ez zuek esaten duzuen hizkuntza gramatikarik, ez literaturarik gabea, gure hizkuntzak ere badu bere gramatika, badu bere literatura, eta hori sendotzera gatoz, ez da? El imposible ezina egina, hori segitzuli zuen bezala, ez da? Bueno, eta horren harira bildu ziren, gero, fraile Jesusen bihotzeko devozioko kofradiak eta bardabar. Eta horregon zan tarte bat, batez ere, zera, 1750 mende erditik eta jesuitak Espainiako erreinuetatik jaurtikiak izan ziren arte,
1767, Michelinak beti izaten zuen hori fetxa hori klabetzat jo behar dela, ze horrek suposatu zuen beste eten bat, Ia ez dakizen bat garren etenarekin ari naizen, biagointzat, hirugarren eten bat sortu zuen. Jesuita gure, zaharrak ziren Kardaberaz da Mendiburute, Italiara joan ziren, eta han hil ziren. Baina, hemen egon ziren artean, lan bikaina egin zuten, batez ere, publikatu zutelako liburu asko. Diru ere nonbaitetik zuzendu zuten, zetzen erreza publikatzea. Eta publikatu eta liburu txikiak gero banatu ere egiten ziren herri-herri. Ze kofradiak ez ermitetako kofradiak baizik eta Jesusen bihotzeko kofradiak pertsikoak bezala edozein herritan eratzen ziren. Apuret, pixko bat, esan Amerika misionatzea, baizik eta Euskal Herri barrua misionatzea zen, nola bai. Baina, esan alegina religioso bat, baina euskaraz egina. Importantia izan zen. Eta gero horren txanda hartu zuten Frantziskotarrak. Frantziskotarrak, zarautzen bazuten misionari kolegio bat, eta horiek banatzen ziren misioak egitera lurralde askotara. Baina publikatu ere bai. Baina ez behar bada jesuiten indarraz maila apalagoz, eta bitarteko gutxiagoz, Frantziskotar bat zer izan zen, orduan ere, Jesu lagunen konpainia batean ondoan, ez da. Hori. Hori daukagu zeretik. Eta gero, bat bi hiru horretan aipatzen dut, Gipuzkeraren ostetxoan, hasten da loratzen sartaldeko euskera. Nik ala deitzen dut sartaldeko euskera, Bizkaira literario ere deitzen zaio, baina uste du redukzionismo bat dela. Neurri baten Gipuzkera deitzen duguna ere izan daiteke, behar bada, Gipuzkoaz harago ere, Nafarroa partean, Gipuzkeraren hurbileko, ez dakit leitza bat aipatzearen, behar bada Gipuzkeratik hurbilago dauden hizkerak badirelako. Baina Bizkaira dalako edo sartaldeko hizkera horren kasuan, mintzairaz, hor sartzen da, Deba Lenizarroa batetik, hau da, Gipuzkoa, eta Oñati barne dala, eta bestetik, euskera galdua dan eremu handi bat, eta da, hori da, Arabako lautada. Arabako lautadan euskera salbuespena legutiokoa eta oletakoa kendu ezkero, orain pantanoak edo urtegiak diren inguru guzti horretan, herri txikietan, danak izan dira herri txikiak, euskera joana da. Baina lekukotasun idatzia itxi dute. Bat Betolazaren dotrina. Betolaza, 1586 zen Arabako Gasteiztik onantza, legutiorantze gatozela, dagoen herritxo batekoa zen. Baina, lautadakoa. Eta beti izan da Bizkaino bai, baina Bizkaino alabez. Era berean, oraintzuago, ezagutu izan ditugu, dekizkizuen Perez de la Zarragaren manuskritoak, hoien testoak, sarean direnak, eta imprimatuak ere bai, Gipuzkoako Foru Aldundiari eskerrak, por cierto, eta azken baten, Salvaterra, orduen Salvaterra deitzen zen inguruko euskara, ez da. Agurain deitzen zaio orain, baina horkoa, Larrea eta inguru horretakoa. Da hori ere, azken baten da, esan dezagun, Oñati aldeko euskararen hurbilena, baina mendiez beste aldean. Hori, neurri baten hori da, ez da. Hori guzti hori. Beraz, sartaldeko Bizkaira honen kontua zein izan da. Azken baten, dotrina, Trentoko kontzilioaren ondoko dotrinak izan dira horren eusle. Eta artean izan diren beste genero literario txikiak, esan dezagun, Amodio kantak, hor
gramatika, Bizkaiko gramatika zahar baten aipatzen Mikoletaren gramatikan biltzen direnak, edota gero eskuiskribuz liburu imprimatuen barru azaletan eta agertu izan direnak, baina, karo, horiek ez dute gero imprimategirako biderik, edo ez dute ezagutu, edo ezagutu badute ere, kasu horretan izan dira, gaztelaniaz hojas volantes deitzen diren horietakoak, ezta. Orduan, arrasto gutxi utzi dute. Teatroak ere, arrasto gutxi utzi duen moduan, karo, gaur danok ezagutzen dugu, Pedro Barrutia, Mondragoeko eskribaua, Arrasateko eskribaua zana, Aramaioko semea, eta bere teatroa zoragarria polita, eta 20. mendean, baina 20. mendera arte ez dugu izan horren berririk, eta originala askoz beranduago 20. mendearen ondarrean azaldu zen. Bueno, orduan, transmisioaren arazoak izan ditu sartaldeko euskarak, salbu, doktrina mundu hori kenduta. Eta doktrinak bai izan dira hizkuntzaren motore apalak, ezta? Eta autore bi izan dira aipagarri. Bata da, Olaetxearen doktrinak izugarri hainbeste argitaraldi ezagutu izan ditu, 1763an argitaratu izan danetik, 20. mendera arte. Kardaberasek ere, bere misiogintzan, begira, Hernaniko seme batek idatzi zituen Bizkaieraz liburuskatxu bi, eta bat azan, ez daitu ondo hiltzeko bide, edo eguneroko otoitz erreguak edolako zeba, eta bestea zan, Asteteren doktrinaren itzulpena. Astet esan orduan, maisu nagusia, ez da. Da, Asteteren doktrinaren itzulpena, hori gutxiagotan sartu izan da, baina argitaratu zen. Eta gero, Juan Antonio Mogel izan da, azken baten, Juan Antonio Mogel eta Pedro Antonio Añibarro izan dira, Bizkaira klasikoa deitzen dan horren idazle nagusiak. Baina, ze gertatzen da, 19. mendean sartuta gaude. Edo 18. mendean, jesuitak jaurtikiak direnetik eta 19. mendean nahiko barrura sartu arte, garrak bitarteko direla, euskara ia galerazia dago imprimategitik. Galerazia dago. Hor badago zentzura ikeragarria. Erlijioa dena apurren bat, baina inkisizioaren eragina ikeragarria. Eta hori izan da beste trauma handi bat euskal literaturaren zerean, ezta? Bueno, gero, aipatzen dut, bat bostera joan, aipatzen dut hor, ez dakit hor, muga politikoaren, hor ez dakit idatzi dudan, baina bat iruan, muga politikoaren banatze, bakartze indarra edo isolamendua, muga politikoak, ipar eta hegoaz ari naiz, hori izan da beste galgarri importante bat. Eta bat lau horretan aipatzen dut ofizialtasun ezaren aulezia. Iparraldeko kasuan, ofizialtasun ezak gaur arte dirau, esateko moduan. Ez dakit, behar bada, hasi dira bide seinaleetan eta herri izenak euskera zipintzen, ezta? Euskararen geografia, euskararen mapa, irudia, zeo zer da. Existitzen delako, zera da, baina galduko balitz ere hor iraungo luke. Azken baten Biarnesarekin gertatzen den antzera, ezta? Baionan Biarnesez ere topatzen dituzu zerak, ezta? Bide seinaleak edo herri edo auzo edo izenak, ezta? Baina azken baten gogoan daukat Euskaltzaindiko buru izan zen Jan Aritxelarrek, harrotasunez esaten zuela, berak ezkontzak Baigorriko auzapez gisa egin izan dituela euskaraz. Euskaraz mintzairaz bai, baina idatziz ez. Imprimakiak frantsesez zeuden eta frantsesez izenbete behar zuen. Harrotasunez esaten zuen, ze hori izango zen bere gogoa. Baina zan nahia eta ezina. Hori gaur daino dagoena. Eta ez dut uste oraindik iparraldean asko aldatu denik. Eta hegoaldean egia esan, izan dugu zer bat, ezta.
19. mendearen azken alderantz, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiak hasten dira dokumentuak euskaraz, dokumentu administratiboak euskaraz ere inprimatzen. Nolabait euskarari ezagutza, ofizialtasun ezagutza bat ematen, ezta? Eta hor korpus interesgarri bat dago, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian, orduen batzar nagusien bileretako testoekin. Da batez ere Gipuzkoako foru aldundiaren aldetik lehenago ere apoio babes importante bat izan da hainbeste libururen argitalkuntzan ahaztu ezin dana. Hau da, Larramendiren dizionario trilingüe editatzeko azken baten Gipuzkoako Junta Generaletatik eta egon izan da lapisa erori da. Zera ez da, babesa. Gogoan daukat Lardizabalen gramatika, gogoan daukat bizkaitar batena, behitu, Juan Mateo Zabalaren gramatika ere, mendearen, 19. mende erdian, Gipuzkoako aldundiaren babesa ziren, eta gero, batez ere, neurri baten, gure Iztueta, Paulo Iztueta, Zaldibiko semea, hori izan da, Gipuzkerak izan duen pertsonaia berezia, ez da? Hain zuzen ere, gai profanoak, herri gaiak, nahiko era denpora goiztiar baten zertu zituelako, ez da? Gipuzkoako dantzak eta Gipuzkoako kondaira. Kondaira berez kontaera da, baina kondaira erabiltzen du historia bezala. Nolabait berak historia lantzen zuen eta zera, ez da? Baina hito importanteak izan dira. Karo, horrekin nolabait lehentasun bat irabazten joan da Gipuzkera maila literarioan beste euskalki guztien aurrean, ez da? Bueno, esangoaz, ondo? Edo berandu? Bueno, gauza bat esango dizuet. Nik hau dana irakurtzeko zerik ez daukat, modurik, baina emango diet Etxepare Fundazioari testoa, pixka bat orrastu txiki batzuekin, gero zeuen sareetan edo erabilde, hor eukideza zuen. Inoiz gogorik badaukazue, hor ondartzan etzan da edo zaudetela. Bueno, batasunaren alegin modernoetan aipatzen dut, batetik, Baionako biltzarra, satoz bat bastean, Baionako biltzarra, baina horren aurretik Azkueren Gipuzkera osatua. Ja, Azkuek, Lekeitioko semea zen, Euskaltzaindiaren lehenengo burua, egin zuen 1925 gerra aurretxoan, Gipuzkera osatua proposamen antzeko bat, batasuna behar zela argi ikusten zen, Euskaltzaindiaren sorrera bertatik, horretarako sortu zen besteak beste. Eta hori proposamen bat egin zuen, eta, bueno, ez zen oso aintzat hartua edo gehiagia aintzat hartua izan, hori dagoen moduan. Segaitik, pixka bat, geroagoko ikuspegitik, iparraldea pixka bat bazter uzten zuelako ere izan daiteke, angografia eta, ez da. Bueno, idatzi zuen novela bat, Euskaltzaindiak mendeurrenaren karietarat argitaratu izan duena oraintzu, zelan da? Bueno, ardigaldua. Hor daukazue, non. Baina, bueno, irakurtzeko moduko novela da, irakurgai gisa. Bueno, baina, gero, Baionako bilera txiki bat idazlegia, hor hartzen dute, diasporan edo apur bat erbesteturik ere baziren batzuk, garai horretan, idazle, irakasle eta batzuk biltzen dire, eta behin-behineko ortografia arau batzuk finkatzen dituzte, eta Euskaltzaindiari esaten diote, onar ditzagun eta onar ditzazu guztiontzako. Besteak beste, karo, iparraltzean, xoria, CH-rekin idazten zen, da etxea, TCH-rekin. Bueno, etxea eta xoria, bata isarekin eta bestea
te isarekin. Bueno, en fin, holako zerak ziren. Bueno, en fin, erre tilde duna, Arranantarrek erabiltzen zuna bastartzea, eta horrelako zerak agertzen ziren. Bueno, gero dator, ni honetan naiz luzatuko, baina Arantzazuko batzarra, 1988koa, eta hor biltzen dira, batez ere ja Michelinaren protagonismoa dago, eta Michelinarekin batera, Aresti eta, bueno, azken baten, Lapurteraren joerako ziren batzuk ere bai, eta hor oinarri batzuk jartzen dira askoz ere sendoagoak, aipatuko ez ditudanak, baina bai esan gauza bat. Artean, bai ahoskera, bai gramatika eta bai lexikografian oinarri lehen hasikin batzuk jartzen dira. Baina beharra hain handia zela ikusita, azken baten onartzen dute hori bera zerak. Onartzen dute erakundeek edo erakunde ofizialek orduan zirenek. Eta batez ere batasunaren esaten dana taza y media. Bueno, gizartearen aldekotasuna hain da handia ze, eta beharra hain handia ikusten da ze, baina hori ikusten zen gerra ostean batez ere. Zekaro, Zaitegi eta beste batzuk, Guatemalako puntatik hasten direnean, Platon eta testu klasikoak itzultzen, euren asmoa da, euskara batu antzeko bat zertzen handimei bina gabeikia, eta ipatu nahi ditut, ez da. Da batu moduko bat, finkatzea. Eta, karo, referentzia zan askuen nola bait orduan. Hatxea ez zuten erabilten, ez da. Azku ezen, baina alegina handi bat egin zuten behintzat hurbiltzeko. Karo, Txillardegik zer esaten zuen, atxegabeko batasuna izango litzateke iparraldea bazter lagatzea. Eta hor, azken baten egin zen oreka bat bilatu, bintzat grafiaren aldetik iparraldeko tradiziokoak ziren elementu importanteak hautatu, batetik atxea naiz eta aspiraziorik egin ez guk, hango testuak, bertakoek ere, Lapurtiko partean ez duzte hainbeste egiten dutenik, baina, bueno, azken baten galtzen doan zer bata, baina atxea errespetatu zen, ez han erabiltzen den korpus guztian baizik eta modu leunago batez, einea eta eilea ere pikutara doaz, eta ielea eta ienea sartzen dira, eta, bueno, era horretako beste hainbat sartzen dira grafia aldetik, baina hurbiltze bide bat, Iparraldekoak eurak, Lafiteta izan ziren pixka bat ezkorrenak, zuek egin zazu zuen bidea, ze guk jarraituko dugu geure bide xume honetan, baina azkenean hemen ere belaunaldi aldatzeak izan dira printzipalak bide guzti honetan, Bueno, amaitzeko badaukate tartetxo bat, bueno, bakarrik esan, gaur egun nik konsideratzen dut, euskararen batasun gramatikala, ez euneko eunean, baina neurri handi baten finkatua da. Finkatua da, morfologia dela, aditza eta deklinabidea, eta sintaxian puntu batzuk hor daude dindilizka, zintzilik, lexikoan ere, ja aurrera pausu handiak egin dira, ez zaizue, ez dut banatu, ze paperantza galera zita dago pandemia honen erruz, baina egin dutulako bibliografia txikitxo bat eman diot Kiskitza Andreari, apur bat gero zuei banatzeko, zer dagoen, ez da, libro blanko euskera, eta holako material behineneko batzuk zeuek irakatzi behar duzuenean, eskuetan izan ditzazuen. Baina sarean dago alderdirik importanteen, dano baliatzen gara, sareko edukiez gauza askotarako, eta euskera batuaren kontuan, oraintzu argiteratu du Euskaltzaindiak euskararen eskuliburua, liburu praktiko bat, gramatikaz araututako hori biltzen da, baina asko dago, hor, behintzat maila deskriptiboan dagoena, orain dino bedeinkasi hori gabe. Baina lexikoan askoz ere bide luzeagoa eginda, eta Euskaltzaindiaren hiztegia, sarean duzue euskaltzaindia.web horretan, eta sartzeko. Non dago pixka bat erronka nire ustez?
erronka, eta horregatik jarri dute euskalkiak euskara batua, euskalkiak hizkerak eta euskara batua da nola baita, ezta. Alegina non dago? Ba, nola, lehen hasieran esan dugu, ba, aniztasuna, hau da, kulturaz hornitzea hizkuntza, herri kulturaz edo kultura landuaz. Hori gabe ezurmamizko egitura bat da, eta hori ez dugu behar. Hori oso ondo dago, baina horrekin ez goaz inora. Behar dugu, gorputzak behar duen bezala mamia, ba, hizkuntzak ere behar du mamia. Eta orduan, hor, ba, gure hiztegi modernoetan gero eta garrantzi gehiago dute fraseologiak, lokuzioak, kolokazioak, holako elementuek, ezta? Literatura mailan, literatura landuan ere, azken baten, beti esango dut, literatura landua, baina aldala gramatika gabe idatzia. Hau da, idazleak berak bere hizkuntzaren zena, bizi duena, ezagutu duena, hori trasladatzen dakiena. Ez dira hainbeste, tamalez. Eta bestetik herri literatura. Herri literatura da azken baten gure auspo importanteetariko bat, dantzakoplak direla, errefrauak direla, ahokorapiloak direla, kontaerak direla, hainbeste bersio daude. Gaur material asko dago bilduta. Kontua da, desafioa, aupada zein da. Bai material edabideetan, kasetariek, bai idazleek, euren literatura sorkuntzetan, bai irakasleek, eta oso importantea da, beti ikasliburuak automatikoki errepikatzen ibili barik, pixka bat inguruan zelan egiten esaten dan ere irakastea. Hau da, ez dakit, marrubia irakastea oso ondo dago, baina mailuki esaten dan lekuan ikasleak jakin behar du mailukia ere esaten zaiola marrubiari. Hau da, sinonimiaren kontuari eman behar zaio beste garrantzia bat. Ni nabil, zuek kanpora joango zarete, irakurle izaten edo antzabiltzate, kanporako ez nabil. Ni nabil barruko misio gintzarako. Ze hori izan da nire arloa. Bueno, ez naiz luzatuko, ez da? Gauza asko daude estrategia aldetik nondik zer landu, baina esango, gero batasuna gaur egun, euskal ekonomiaren eta bizimodu guztiaren globalizazioa gertatu da moduan euskararen barruan ere, gero eta globalizazio handiagoa dago, interkonexio handiagoa dago. Eta ni neuk horretan, uste dut, idatzizko medioetan baino, entzumenezko medioetan erronka handiagoa dugula. Eta indar gehiago daukatela. Bueno, hori neure begitantzioa da. Irratitin ator eta horregaitik daukate zara hori, ez da. Baina, bueno, dana dela, bakoitzak, gero idazten saiatzen gara, baina idazten saiatzen gara pixka bat norberarena ere errekuperatuz, jareinez eta berriro kulturara bihurtuz. Uste dut, erronka hori euskararen kasuan, frantzisean edo gaztelanian edo hizkuntza nagusietan baino, importanteagoa dela. Amen. Ez dago zergatik, gustura eman dut. Bai, orain bai. Bai, mila esker hitzaldiarengatik eta badakigu jada online galdera bat sartu zaigula eta horri emango diogu ordune bidea. Bai, Amaiak lehen Andoniri indion galdera errepikatu nahi luke, eta hauxe da, euskara batuaren garrantzia badakigu kanpoan euskara irakasteko, baina baliagarri ikusten duzu adibidez euskalkiren baten eta gaztelaniaren hiztegia sortzea eta zabaltzea diasporan, ala nola Argentinan, Uruguain eta bar, hango euskara bizaritzeko bidean? Ez dakit beharrezkotan. Behar bada iparraldeko entzako, handik emigrazioa handia gonzan aldi batez, ni ez naiz horretan aditua, baina Uruguai aldera, eta gero handik Kalifornia aldera, eta iparraldeko Kalifornian aldizkari bat ere sortu zuten, eta ez dakinik hor transmisioa zenbaterainokoa den. Bai, hemen, berak justu hoxe aipatu du, hemen di joandako batzun oinordeko entzat,
erreferentzia hoxe dela, ez? Bai. Arbason euskalkia eta Benafarrera kasua, Uruguain, justu hoxe. Nik hala ere sortzea izan daiteke bideona, baina dagoenaz baliatzea ere, Gandiagak esaten daukagunaz baliatuko bagina, Vitoriano Gandiagak esaten duen moduan, zera. Adibidez, Bizkaira literarioaren transmisiorako sarean badaukazue Labairu hiztegia. Bereizten ditu Batuko estandarreko forma arautuak eta Bizkairazko forma arautu estandarrak. Iparralderako Beinola zen referentzia Pierre Land, ezta? Pierre Land, le dictionnaire basque-français. Lehenengoa atera zuen basque-français, bai gero francais-basque ez dut uste egin zenik. Eta gero badira ikas eta iparraldetik egin diren alegin modernoago batzuk bertako lexiko arrunta asertzeko. Gaztelania, lapurtera olako zerbait ez dakinik. Eskaria dagoen neurrian. Edozein modutan ere nik uste olako gauzak sarean egin beharko liratekeela, eta gero dagoena ezagutarazi, uste dut askoz gehiago. Uste dugun baino askoz gehiago dago sarean, hori da kontua, eta horrezaz baliatzea da lehenengo alegina. Ze bigarren aleginak batzuetan ez dinot alperrekoak, baina antzua gertatzen dira. Bai, mila esker erantzunangatik. Aretoan beste galderarik? Mutu gelditu dira danak. Nik, bai, ez zaitut ikusi barkatu, Andoni? Behar da, ez da egongo solotua zure diskurtsoarekin, bai, entzuten didazu, bai? Bai, ondo. Batasun terminoari buruz galdera bat egin nahi dizut. Zergatik aukeratu zen batasun hitza, hizkuntza kanpoko entzat askotan hitz desegokitzat hartzen dutenean, ez da, batasuna uniformizazio bezala ulertzen dute askotan, eta zaten dute ez guk batasunik ez du nahi hizkuntzaren, ez da. Zergaitik gurean ostera arrakasta izan zuen batasun terminoak? Gertatzen dena, behin finkatu den termino bat, hor dago, hor datza eta hor iraungo du, ez da. Euskara batua eta euskararen batasuna. Horrek, uste dut, bizi guztirako gelditzeko etorri direla. Oin zergatik? Claro, hitz egokiagoa izan ziteken bateratzea edo finkatzea edo ez dakit dena delako bidea, ez da. Baina ez dakit behar bada batu sartaldean asko erabilitako hitza da batu. Claro, batu da sartu ere, bildu ere bada, ez da. Bildu, baina batu da bat egin ere bai, ez da. Bat egitea. Baina hori finkatu zen, azken baten literatura batek begira. Hori da ejemplu hon bat nola lehenengo egindan bide bat, testuen bitartez, erabileraren eraginez, eta azkenean terminoa bera finkatu den, ez da. Terminoa finkatu den erabileraren puruz guk esango genduken moduan. Ez egoen asmo politikorik 78an horren atzetik? Bai, dudarik ez. Bai. Nik gogoan ditut Labigeriren kantak eta ordukoak, ez da. Bai. Zazpiak bat, Zaldubiren garaiko, hau da, romantizismoaren garaitik datoz, ez da. Bonapartek berak egin zituen mapa dialektalak, le dialecte de le set province du Pays Basque edo horrelako zerbait dute. Euskal Herria 7 probintziko osatua dagoela Luis Luciano Bonapartek, 1800 hirugarren hamarkadan, 19. Harrigarria da. Osea, hori ez dute nazionalistak asmatu.
Euskal Herria 7 probintzi girela, Zaldubik ere kantuetan, ez da, bueno, hori iparraldean bazegoen horren beharra. Iparraldean ikusten zen baita ere, Euskaldun iraun nahi bazen, hegoaldearen laguntza beharko zala, ez da. Hori ikusi da bersolaritzan ere, ez da. Non egin ziren Salvador eta Maikin bersolari handi. Besteak beste, hor Astorian egiten zituzten bertso txapelketetan, eta Gipuzkoan, edo eta Bizkaian egiten zituzten bertso jaialdien bitartez. Iparraldea ahula zen, garai horretarako. Hala ikusten du nik. A ber, badago handiko alderdian. Bai, eskerrik asko hitzaldi eder horregaitik, baturaz hitz egingo dut. Nahi nuke zure iritzia jakin, hezkuntza publikoan eta bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, euskalkiak modu ofizialean txertatzearen aukerari buruz. Badela, euskara irakasgaiaren 100%, hautazko irakasgai bezala, ero irakasleak berak autonomia batekin, gutxienez, bere euskalki propioan hitz egiteari buruzko galdera. Bizkaian adibidez gertatzen zaigu, gure belaunaldiko pertsona guztiek daukagula alde nabarmena hitz egiten, unibertsitatean irakaskuntzan hitz egiten dugunaren eta gure bizitza osatzen duen euskalkiaren artean, eta gure euskalkian analfabetoak garela, ez dakigula gure euskalki propioa idazten, eta hizkuntza bera ere nabarmenki pobretu dela gure aitona-amonen belaunalditik ona. Orduan, hori indartzeari buruzko zure iritzia, eskerrik asko. Arazo hori, erkidego autonomeari buruz, planteatzen da nagusiki Bizkairaren kasuan. Hau da, sartaldeko berbeta egiten dan lekuetan. Gipuzkeratik bidea askoz leunagoa izan da. Azken baten, ezagutzen badituzue, behinola baten argia, edo zeruko argia zena, eta bezetik anaitasuna, anaitasunaren aita berriatuarekin eta egin zuen apustua aldi hartan, izan zen bortitzagoa, edo ausarta izan zen, baina jauzi handiagoa zegoen. Hiztunetatik, eredu horretara, Gipuzkoan, edo Gipuzkeraren eremuan, zeruko argiak erabiltzen zuen Gipuzkera landutik, gerra aurrean ere argia astekari bat zegoen, pentsa, eta heldiak euskeraz argitaratzen zuen. Hortik, gero, baturako pausu hori izan zen leuna. Eta gero irakaskuntza mailan ere antzera, esango nuke. Eta Bizkaian ere administrazioak praktikan aplikatu du zer hori ez da. Nik uste dut egin nahi izan duela zerbait, baina ez da usartu egiten, esango nuke. Ez da usartu egiten, ez da material askorik sortu, ez da, irakasle bat, ni irakaslea izan, ez da, magisterion ere irakasle bilitan nago, aldi batez, 85. urte bitarte horretan, magisterion, baina Elisakoan izan da nago. Eta guk prestatzen genituen geure irakasleak, bertako erregistro landuaz ere, eta batuaz biak irakasten saiatzen ginen, baina gero, behin eskolara eskero, ez zegoen materialik. Eta materiala erabiltzen zena, zen, azken baten nik ez dakit, hezkuntza sailak erabakitzen zuen, ala argitaletxe batzuk erabakitzen zuten. Hori da beste kontu bat. Gaur egun badago kontzientzia bat alde horretatik, baina tamalez esango nuke irakasleen formazioan sakondu behar dela. Nik beti esan dut irakasleak ondo formatzen badira, zuk ez duzu eukiko azkenengo fusil modeloa, igual Mauser zar bat eukiko duzu, baina formazio ona badaukazu, arekin ere borroka egin dezakezu. Eta nik uste, alde horretatik,
bueno, hor utxune bat badago, eta utxune hori nola zuzendu, azken baten, horretan dihardutenek egin beharko lukete alegina. Igual goikoeri, gaur egun irakaskuntza sisteman dagoen plan eskolarrak dira, autonomoagoak dira eskola askotan, edo eskualde askotan, badaude berritzeguneak eta zer egiten dute, baina azken baten eskola berak erabaki ditzake gauza asko, goitik ez dute esaten, badira zentro batzuk, umeekin hasten direnak, herriko berbeta hori aintzat hartuz, eta gero, mailetan gorantz iguala, erregistroa aldatzen doazenak ez da. Baina arazo nagusia, nire ustez, edo ahulezia nagusia da, irakasleen formazioa. Horrez da gizien bat aurreratu den, egia esan ez du gehiagi ezagutzen. Nik Deustuko Unibertsitatean Euskal Filologian saiatu naiz behintzat, eta hainbat urte egin ditut, ikasle izan ditudanei bizkairaren referentziak ere ematen. Batez ere, gramatikaren bitartez baino gehiago, testuen bitartez. Testuen edo paragrafuen eta baren bitartez. Eta mintzairaren bitartez ere bai. Ez dakit nola erantzun. Baina uste dut, azken baten, izuk hizkuntza ondo menderatzen baduzu, batuz ikasi baduzu, hortik herriko erregistrora etortzea ere ez dela horren zaila, alegin bat egon ezkero. Hori egiten duen jendea ere badago. Eta ez bizkaitarak, igual, etorri dira Goierri aldetik edo Beterritik, eta Bizkaiko eskola batera eta alegin egin dute. Lehenago sermoelariak egiten zuten antzera, zuek ez dituzu asko ezagutu, nik ere bai, ez da? Zate baterako, Sakramentinoak Tolosa aldetik eta etortzen ziren, eta Arratiako puntara joaten ziren, eta hango gazteekin egiten ziren, eta mesak ematen zituzten, eta sermoiak, eta ikasten zuten. Ikasten zuten eta irakasten zuten. Alegina dagoen lekuan, oztopoak gainditzen dira. Optimista izan da. Beno, onlineetik beste galderarik ez badago, amaiera emango diogu, berrez ere eskerrak eman, egoizeko azken hitzaldi honengatik. Eta 5 minututan laburpen txiki bat egingo dut freskatzeko gaur goizean ze etxon ditugun eta bazkaltzera jongo gea. Orduan, Adolfo bere gauzak eta jasotzen ditun bitartean, gogoraziko dizuet nola gaur goizean Lorea Agirreren saioarekin hasigean eta berak euskal kultura nazioarteko jokalekuan kokatu digu, hainbat galderari erantzuna eman digu, zer dan euskal, zer dan aniztasuna, zer dan globalizazioa, eta jokaleku guzti hortan ze irtenbide topatu ditzakegun, edo eman ditzakegun euskaldun gisa. Euskal izatea praktika bat dala, gogorarazi digu, eta euskal kulturaren egoera diglosikoa azpimarratu digu. Ez euskal kulturaren diglosia, baizik eta euskal kulturaren egoera diglosikoa. Botere harreman sistema baten barruan kokatuta gaudelako. Eta ze egoeratan kokatuta gauden kontziente izatea, horren kontzientzia izatea zenolako balioa eta zenolako balioa bidea daukagun euskaldunok, ez? Ideia nagusietako bat izan da baita ere, aniztasunaren alde egitea beti hautaketa kontziente bat dala. Eta Marina Garcesen aipu batekin amaitu du aurkezpena, diferentziek batuko gaituzte, desberdinkeriek bananduko. Hoi lehenengo saioa izan da, sarrera interesgarri eta sakona, bigarren saioan euskerari buruz aritu zaigu Andoni Barreña, euskerak hizkuntzen aniztasunari egiten dien ekarpena azaldu digu, garabideko kide gisa zenolako proiektu lantzen dituzten, azaldu dizkigu, NASA, NAWAT, Kitzua komunitateekin, zenolako proiektu jarri dituzten abian urteetan zehar, eta galdera gakoa gogorarazi digu, nola garatu daiteken herri bat jatorria alde batera utzita.
hau da, hizkuntza alboratuz. Eta azken saioa fresko daukagu, ez daukagu nik usten dut laburbiltzeko beharrik, nik bai azpimarratuko nuke aniztasunaren harira Adolfo komentatu duna, hizkuntzak duen mamia kultura dela, ez? Eta kulturaren elementu horretatik landu dezakegula aniztasuna euskera batuaren baitan. Bai hiztegi aldetik, bai lokuzioen aldetik, bai errefrauen aldetik, bai herri literaturaren aldetik. Elementu guzti horiek landu dezakegula aniztasuna euskararen batuaren baitan. Mila esker hemen egoteagatik gaur goizean, bai hemen aurrez aurre eta bai online. Arratsaldeko 4etan elkartuko gera, Bazkal ondoren, gaur arratsaldeko saioak esan bezala praktikoak izango dira. Biak Estatu Batuetatik online sartuko zaizkigu. Orduan arratsaldean beste esperientzia berri bat izango dugu. Aurkezleak egongo dira online, gu hemen egongo gea aurrez aurre eta beste hainbeste online izango dira entzule. Eskerrik asko eta gero arte.